Eusko Alderdi Jeltzaleak osasun publikoaren aldeko ekitaldia egin du Gasteizko Santiago Ospitale aurrean. Zerbitzu publikoen kalitatea berreskuratu behar dugu. Euskal osasun sistemaren kalitatea berreskuratu behar dugu. Zerbitzua herritar guztien esku egongo da. Estaldura unibertsala bermatuko dugu. Eta horretarako aurreneko urratsa honako hau da. Lehen mailako arreta zentroak indartzea. Euskadiko sozialisten ustez, herritarrek gizarte eta ekonomia eredua aukeratuko dute hauteskundeotan. Gizarte justuago bat nahi badute haserrea indar politiko bihurtu behar da. Dei egiten diet guztiei alderdi sozialistari botoa emateko. Hori delako aukera bakarra bakoitzaren botoa indar politikoa izan bihurtzeko politika neoliberalei aurre egiteko. Alderdi Popularraren esanetan, Gipuzkoak nahikoa jasan du Bilduren gobernuarekin. Eusko Alderdi Jeltzaleak Gipuzkoan Bildu hasten usti dio eta Gipuzkoarrek garapenerako eta ongizaterako zituzten aukerak apurtzea lortu du. EH Bilduk lan delegaritzaren aurrean eta Laminaciones Arregiko langileak ondoan kalitatezko enplegua sortuko duela esan du. 35 orduko lanaldia jarriko du. Eta 1.060 eta 15 euroko gutxieneko soldata ezarriko du. Ezker Batua Berdeak Zubietako erraustegiaren kontra agertu da eta zabor bilketa selektiboa bultzatuko duela dio. UPyDek Euskadi eta Espainiako politikaren birsortzea eskatu du Bilboko itsasadarrean egin duen txangoan.